pasatzen almenat Donostia gainagoa, eta Donostia zaila egutu dula dituzat. Azken egiten berriago hilekiko igualak ere, kadetetan partidu horra egiko da, juvenilena oso zaila, alare zailako da, eta zarretan zailak egu, baina egu zailako da, partidu partiatzen da. Ni uste jendi bat horrela ez, gaztiek eta desente umeda izte, eta baina ondo diltzeie, bai infantilitatik eta ja belaxe jende desente dago, ondo diltzeina, eta suerte pixket egin da, betire, ni uste jendi bat hola, eta zei matezago. Nik uste urro gortin ekipo poli bat atatzire eukiko dula, eta uste batzutare bai. Ni bintzet, pertsonalki asko eskertzet fronte beteta ikustie, giro edarrein da, eskertu itea, zue pelotan bintzet guztua bezala, jendina horren da, jendina apoio dira hori ezbenetan eskertzen dut. Azpetik jokatzen danetan frontoia hile betein da, da jendin apoio da asko guztua jokatzea da frontoia beteta jokatzie beharra. Ni uste beste inungo horietan ez dara ikusten nola hile hainbeste jende partidu ez izatean eta hola, guztu mateula jogatzi eta aldearra laguntzik. Azkein herrien izenin nahi gara jokatzen ez, eta orduan jendire gehiago involukratzea, gehiago azkenin behaien bezala gehiago ere sentitze eta orduan. Partio normaletan, kampeonatoko partiotan azaltzeztan bezala jende oso gutxio familiko bat bertako eukin da, azpeitin izenin jogatze honin frontoi beteitea, hori... Eta orduan hori alde hortatik bendintzate beti interposa eharra izatea, tiroi handiak eta azkenin planare eharra da, hola egal ostio gabetan, pelota partidu guztia etortzi herriko jendie eta zean, ni uste azpeitin indar desentea gara.